gaur egun txitxarrinak edo angira hauek emango ditugu hemen Agontze Baian, leno esan dan bezala Agontze Baionek angira galduzun, naiz eta aurreko mendetan oso garia izan. Eta hau ez da neurri bakarra, beste ekintza mota asko ere aurrera eramaten ari da. Adibidez, saneamendu lanak, hori oso importante da baita ere, ze Gipuzkoan kutsadura ikaragarri jaitsi egin da, murriztu egin da. Ainhoa Iraolak esan duen bezala, presak edo azudeak bota edo egikitu, eta bar. Gure aldetik, arrantza zuzendaritik, gure ardura da Europako plana gestioak implementatzea. Hortan plana hauetan egiten deguna da segimentua egin kopuruena, tailana, bedana, fetxanak, arrantzako fetxa guzti horiek. Hau egiten dugu ere, sektorearekin ere, batea, eta astikoekin daukau kontratu bat edo konbenio bat segitzeko plan gestio hauek egiteko. Plan gestio, Euskal Herriko plan gestio hau Espainiako mailan sartzen da eta dena batea Europako mailan egiten da plan gestio hau. Guk instituzio bezala edo ikerketa instituzio bezala egiten duguna da kudeaketarako aholku zientifikoa eman eta badaramagu 10 urte baino gehiago aingiraren populazioaren kudeaketarako aholku ikasketak egiten eta aholkua ematen. Hasi ginean esku gobernoren eskutik, gero beste instituzio batzuekin bat egin genuen zenbait proiektuetan, eta gaur egun esan behar dugu gure teknikariak bai Euskadin, bai Espainian eta bai Europan liderak dira egiten ari diran aholku zientifiko lain oinarrietan.